25 urte. 25 urte igaro dira Espainiako bidegabekeriak Egin egunkaria eta Egin irratia itxi zituenetik. 25 urte poliziak hedabide horietan sartu eta kazetari ugari atxilotu zituenetik. Adierazpen askatasunaren eta informazio eskubidearen aurkako itxiera izan zen, inondik inora. Egunkari bat itxi zen Pepe kantolatutako muntaia politiko baten ondoren, eta Baltasar Garzon epaileak eta poliziak exekutatu zuen. Muntaia politiko, judizial eta poliziala izan zen, argi eta garbi. Milaka eta milaka irakurle zituen egunkari bat itxi zen. Orain, inor gutxik imagina lezake hori gerta litekeenik. Baina Madrildi datorren haizeak ekar ditzake demokraziaren eta Eginen aurkakoa bezalako beste eraso batzuk. Adierazpen askatasunaren aurkako erasoak. Itxiera hura kolpe handia izan zen herri honentzat eta prentsaren anistasunarentzat. Euskal kazetaritzak, indar politiko, sindikal eta sozialek salatutako erasoa izan zen. Euskal gizarte osoak salatu zuen. Oraindik gogoan dugu manifestazio handi hura. Prentsa askatasunaren, atxilotutako kazetarien askatasunaren eta batez ere informazio askatasunaren aldeko aldarria egiten zuen manifestazio hura. Uste zuten ez ginela ausartuko, hala esan zuen garai hartako Espainiako gobernuko presidente Jose Maria Aznarrek. Ausartu ziren noski. Lehenago ere egin zuten eta Egin itxi ondoren Euskal Herrian oinarrizko printzipio demokratikoen aurkako beste eraso askorekin jarraitu zuten. Herri honetan oso ondo ezagutzen ditugu Espainiako eskuindarren jarduteko moduak. Egin egunkari izan zen guztia gogorarazteko eguna da gaurkoa. Baina kazetaritza proiektu horretako bi pertsona esanguratsu ere gogoratu nahi ditugu. Josu Muguruza, Egineko kazetaria, diputatu akta hartu zuen egun berean Madrilen hil zutena. Javier Salutregi, Egineko zuzendariaz ere oroitu nahi dugu. Duela 25 urteko operazioaren ondorioz espetxeratu zuten Salutregi. Eta kartzelan eduki zuten zigorraren azken egunera arte. Egunkari bat zuzentzeagatik. Euskal Herritarrei informazioa emateagatik. Hori izan zen bere delitu bakarra. Josu eta Salu ditugu gogoan, baina baita Espainiako estatuaren errepresioa jasan zuten Egineko kazetari eta langileak. Hala ere, herri honetan sarritan egin dugun bezala, berriro altxatu ginen. Txarrenari onena atera genion eta beste behin, auzolan handi batek, alegin kolektibo handi batek, imagina ezina lortu zuen. Uztailaren 23an Euskal Herritarrek beste auzolan handi bat egiteko aukera izango dute. Lan kolektiboa, Espainiako eskuina geldiarazteko. Oinarrizko eskubideak urratu nahi dituztenak geldiarazteko. Duela 25 urte egin genuen bezala. Auzolan handia, Euskal Ezker Subiranistari indar handiagoa emateko. Auzolan handi bat, EH Bildu gehiago eta hobea izan dadin. Horrela, Euskal Herritarren alde gehiago eta hobeto egin ahal izateko. Eskubideak zabalduz eta kendu nahi dizkigutenak geldiaraziz. Eskerrik asko.